Zein izan da pandemiaren eragina mugaz gaindiko harremanetan? Edozein salbuespen egoera edo egoera berezi edo konplikatuetan, hau da, egunerokotasunetik ateratzen garenean ikusten dugu zer funtzionatzen duen, zer hobetu behar den, eta ze behar berri ere baditugun. Eta nik uste dut pandemiak hori erakutsi duela, arlo askotan, eta mugaz gaindiko kasuan ere hori ikusi dugu. Aldi berean pandemiak elkar beharra azpimarratu du. Eta hori ere ikusi da mugan. Virusak ez ditu mugak ezagutzen, eta hori azpimarratu da edo nabarmendu da. Fluxuen aldaketa ikusi dugu, lan fluxuak, harreman fluxuak, ekonomian, turismoan, eta bar, eta horrek ere eragin bat izan du mugan, edo mugaz gaindiko harremanetan. Zerbait oso nabarmena ikusi dena da bizi eremuen gelditzea, edo oztopo handiak ezarri direla. Bereziki kasu honetan mugan bizi diren herritarrentzat, bizi eremu horiek hankaz gora jarri ditu pandemiak eta pandemiari ere eman zaizkion erantzunak. Baditugu edo badituzte familia alde batean eta bestean, badira ohitura batzuk, aizaldian, kultura kontsumitzeko orduan, kirola egiteko, lanean, hezkuntzan, eta bar, eta bar. Eta fluxu horiek denak gelditu edo oztopatu dira. Buruan ditut pandemia hasieran ikusten ziren auto ilarak mugan beste aldean lan egiten duten herritarrenak, ez? Egunero ilara horiek egin behar izan dituztenak lanera joateko eta itzultzeko. Paper pila batekin esaten dutenak hemen lan egiten dut eta hemen ez. Hori adibide bada, non ikusi den zerbait erraztu behar dela, ezta? Eta pandemiak hori azaleratu du. Ez dakit, Iban, zerbait gehitu nahi duzun horrei buruz? Bai. Intzaren hildo beletik nik esango nuke, pandemiak azken finean, hor mugaz gainiko lankidetzaren komplexutasuna erakutsi duela. Alde batetik, negatiboki hartzen badugu, hartzen gira, hor estadoek unilateralki denak blokatu dutela, herritarrak eta kolektibitateak kondutan hartu gabe. Eta azken finan, intzak erranduen bezala, bizi elemuak pixkat blokatu egin dira eta landierran ezarri izan direla. Eta beraz, negatiboki hartzen aldugu, baina alderantziz ere, positiboki jotzen aldugu hori dena. Erranez, mugaz gainikoaren garrantzia eta beharra agertu direla. Jendeak eta elakunde publikoak mobilizatu dira mugak berriz irekitzeko, gauzak sortu dira, adibidez dispositibo berriak justuki bizi elemuak segurtatzeko eta garatzeko. Beraz, izan da kontzientizatze bat ere, eta batzutan etzen argi bizi elemuak bazilela gure mugetan, eta hor, konturatu gira azken finean bazilela eta defendatu behar zilela. Eta nik horren ere beste alderdi bat azaleratuko nuke, garraioari deritzona, ez? Ikusi da zenbat auto erabiltzen diren mugaz beste alde pasatzeko. Eta aldi berean, kamioiak eta ikusi ditugu mugan, ekonomiak funtzionatzeko, ez? Eta behar bada horre ohartu gara, alderdi ekologiko hori ere badela. Eta behar bada garraio publiko gehiago ezarri behar dela, egia da hortan ari garela, ez? Gauzak lantzen. Baina alderdi positibo hori ere ikusi da. Herritar batzuek ez zuten uste herritartasun, mugaz gaindiko herritartasun hori bazutenik, eta konturatu dira baietz. Eta mugaren
edo muga ezaren behar hori sumatu dute. Izan daiteke beraien aisalerako, edo beraien erosketentzat, edo beste gauzentzat. Eta nik uste dut hori azaleratu dela, hori positiboa dela. Erakunde publikoek haien mugaz gaindiko harremanak bideratzeko erabiltzen dituzten tresna eta politika publikoetaz zer balorazio egiten duzue? Azken finan, konturatzen gira, gure lurraldeko erakunde publiko guztiek mugaz gaindikoa beren politiketan integratu dutela. Fenomeno hau ez da berria, hasi zen orain 30 bat urte, edo gehiago ere, eta izan dira instituzionalizatze fase asko gure lurraldean, izaiten alda hor eskela lokal batean, adibidez Bidasoa Txingudiko patzuergoarekin, Euroilia izan zen ere garaian, hitzarmenak sortu dira Pirineo Atlantikoetako departamentoa eta Gipuzkoa eta Nafarroarekin ere bai, Euro eskualdea sortu da berantago, hor maila guztietan izan dira kooperazio modu asko. Horrek erakusten du bai politikek hori integratu zutela eta behar bat bazera instituzionalki. Baina bada arazo bat gaur egun eta hori edo zaitasun bat bederen eta hori izango litzateke pixkat mugaz gainiko politika publikoen irakurgarritasuna. Hor, herritar gisa gehienetan ez dugu ulertzen nork zer egiten duen, badaude egitura asko, dispositibo asko eta ez da baitezpada oso argi. Beraz, iruditzen zaigu batzuetan dena metatzen dela eta azken finean ez dakigu zuzen nork zer ardura duen eta beraz gauza asko egiten dira, baina herritarrek ez dituzte baitezpada ikusten ere. Eta beraz, pentsatzen dut, urrengo klabea izango dela pixkat hori dena arrazionalizatzea eta pixkat dena berriz egituratzea jakiteko gobernantza ideki baten inguruan azkenean eta zeinean argiki erranen den nork zer egiten duen eta horrela benetazko lurralde estrategia bat sortuko baitan. Ni ados naiz Ibanekin. Herritarrok ez dakigu bereizten nork zer egiten duen mahai honetan eta zer dagoen. Nik uste dut baliabide asko ditugula eta lanan ari garela, baina behar ez dugu ikusten edo ez dakigu. Eta orduan herritarren parte hartzea azpimarratu behar dugu gai honetan. Proiektuak badaude eta nik uste dut gehiago egongo direla etorkizunean, baina bai behar dugu Ibanek esan duen arrazionalizazio hori, jakiteko nork zerk, non, eta behar bada estrategia bateratu bat badagoela atzean. Zuzenbidearen aldetik, egia da urteetan zehar beti zentratu dela zuzenbidea edo pentsatu dela nazio-estatu mailan, baina azken urteetako fenomenoak edo azken 30 ez da hain berria, erakutsi du beste gauza batzuek posible direla, bai zuzenbide pribatuan eta publikoan, hemen erakundei buruz hitz egiten ari gara, ez publikoan zentratzen ari gara, baina mugaz gaindiko harremanak ere badaude mundu pribatuan, enpresen artean, beste harremanak, eta hori, aukera horiek behar bada plazaratu edo zabaldu. Herritarrek jakiteko ze aukera dauden eta aldi berean erakunden aldetik arrazionalizatu pixkat mundu guzti hau. Zein izan behar du herritarren eta gizarte mugimenduen rola testuinguru horretan? Politika publikoak ongi funtzionatzen nahi balin badugu, gizarteek beraien beharra kontuan hartzen direla sentitu behar du. Beraz, parte hartu behar dute sorkuntza horrenetan, eskutik hartu behar dute elkar bai erakunde publikoak eta bai herritarrek edo gizarteak,
aurrera egiteko. Herritarrek badakite zer eskatzen dioten mugari eta zer eskatzen dioten mugaz gainiko harreman oneri. Beraiek badakite zeintzuk diren beraien errealitateak eta zeintzuk diren beraien bizi eremuak. Eta pixkat elkarrekin definitzen baldin badute zer den eta zer behar duten, lagunduko du, ez? Aurrera egiten. Erakunde publikoak gero badakite modu instituzionalizatuagoan hori nola ezarri eta badakizkite ze harreman dituzten edo ze tresnak, baina erdian egon behar dira. Azken finean, mugaz gaindiko herritartasun hori herritarrok egiten dugu eta erakundeak laguntzen gaituzte hori gauzatzen. Ni argunta doz, eta bai, behar ba, hor funtsezko galdera izango litzateke, hor proiektu bat sortzelakoan, zergatik egiten dugu proiektu hori, azken finean, eta erantzunak izango lirateke, gure lurraldeko biztanleen ongizatea bermatzeko, lurraldeko harreman informalak sustatzeko eta laguntzeko, eta beraz, konturatzen gira, hor proiektu bat sortzen delarik, zinez lotua dela herritar munduarekin. Eta beraz, plantan jarritako akzioek lurraldearen errealitatearekin harreman oso hertsia dute. Eta horretarako, jendearen kontsultaziotik haratago joan behar da, eta mugaz gaindiko politika publikoen koeraikuntza bermatu behar da, eta horretarako metodologia berri bat sortu behar da, zeinean herritarrek, azken finan, rol garrantzitsu bat okupatuko baitute. Eta beraz, ez dira bakarrik konsultazioan egon behar, erran baita, guk entzun zaituztegu eta orain gure gauza egiten dugu. Ez, urrunago joan behar da, eta justuki gizarte zibilak eta herritarrek, azken finan, erabakitze botere bat kan behar dute. Eta horretarako, tresna egokiak sortu behar dira, eta horiek anitzak izan izan daiteke adibidez mugaz gaindiko garapen kontseilu bat, edo behar ba dispositibo berri batzu, zeinean herritarrek, azken finean, proiektuak bozkatuko baitituzte, ala nola aurrekontu irekiak eta alako gauzak, izan daiteke ere tailer parte hartzaile batzu gai zehatz batzuen inguruan, horako gauzak izango lirateke. Eta beraz, hori dena pentsatzekoa da oraindik, sortzen ari da, gauzak egiten ari dira, baina oraindik hasieran gaude eta etorkizunari begira, esango nuke, justuki, tresna horiek garatu egin beharko direla. Bai, eta azpimarratu nahiko nuke, beharrak ere ezberdinak direla mugaz alde batetik bestera, eta ez da gauza berdina barneka aldean duten harremana edo beharrak, edo ez hemen, nire kasuan ni bidaso aldean bizi naiz, edo hemen ditugun beste harremanak edo beharrak. Eta hori ere kontuan hartzeko. Horregatik da garrantzitsua, ez? Herritarren lekua proiektuan. Koeraikuntzan Ibanek esan duen bezala. Bai, eta junta doz, eta justuki, hor mugaz gaindiko lankidetzan, tresna juridikoak biziki malguak izan behar dira. Erran nahi baita ez dugula, nola erran, lurralde bakar bat administratibo eta biziki identifikatu bat, zenbian, usaian den bezala, baina hor alderantziz, hor lurraldeak malguak dira lausoak batzutan, eta jendeak ukanen du bere bizioa, bere beharrak, eta intzak erran duen bezala, askotan aldatzen dira izan kostalean edo barnekalean, baita ere mugaren ondo-ondoan edo urrunago, adibidez Donapaleuko biztanle batek, ez ditu behar berdinak ukanen
hor txingudiko biztanle batekiko, adibidez, eta normala da, eta justuki hor pentsatu sortu behar ditugun tresnak hori kondutan hartu beharko dute, eta errealitate ezberdinak badirela gure lurraldeetan, eta justuki gure politikak ere pixkat aldakorrak izan daitezkela lurralde batetik bestela. Etorkizunera begira, zein dira lehentasunezko lan lerroak gure mugaz gaindiko herritartasuna eta bizi eremua garatzeko? Mugaz gaindiko bizi eremuak eta mugaz gaindiko herritartasuna oso lotuak dira. Izan ere, bizi eremuak albezain integratuak izateko, mugaz gaindiko herritarren eskubide bereziak bermatu behar dira. Egan nahi baita muga bat badela eta muga horrek eskubide batzu oztopatzen dituela. Eta belaz, hor sortu behar diren politika publikoek herritar horien beharrei eta nahiei erantzun behar diete. Horretarako, lehentasunezko lan erroak nolabait forma askotakoak izango lirateke. Alde batetik, errango nuke herritarrek beren mugazgainiko lurraldeaz jabetu behar dutela. Eta hori behar ba lehen etapa izan behar da. Egan nahi baita bizi diren elebuari identifikatu behar dilela. Txekatu behar dugu zerk batzen gaituen muga bialdeetan, eta zergatik kooperatu nahi dugun. Beraz, izango da gogoeta bat pixkat ondare imaterialari buruz hor. Eta elementu sozio-kognitiboak ere pixkat landu behar dira, jakiteko azken finean zerk batzen gaituen zinez. Eta lan horren ondoan, beste lan importantoa bat izan. Eta hori izango itzateke mugaz gaindiko lurralde estrategia bat. Eta erakunde publikoek eta herritar mugimenduek elkarrekin eraiki behar dute hori, erran dugun bezala. Beraz, horren inguruko metodologia berri bat sortu behar dugu, gobernantza ireki bat proposatzeko, zeinean maila guzietako erakundeek parte hartuko baitute, baita ere herritarrek eta gizarte zibila antolaturik. Eta behar azken lan bat, justuki horri lotua, gizarte zibilaren mugaz gaindiko gizarte zibil baten eraikitze lan bat erranezake. Eta justuki errandugun bezala, mugaz gaindiko politika publikoak eraginkorrak izateko, gizarteak eta herritarrek beren definizioan parte hartu behar dute. Beraz, lan egin behar dugu mugaz gaindiko gizarte zibilaren kontzeptualen inguruan. Jakinez, errandugun bezala, beharrak ezberdinak dilela mugaren bi aldeetan, eta gainera batzutan metodo parte hartzaileak ere arrunt ezberdinak izan daitezke muga bi aldeetan edo mailen artean. Egan nahi baita, hor udaletxe batek tresna batzu ukanen ditu hor jendearen parte hartzeko, parte ahalazteko, baina adiez eskualde batek zitu berdinak erabiltzen ahalko. Eta justuki, beraz, tresna berri horiek pentsatu behar dugu, metodo parte hartzaile berri bat proposatzeko gure lurraldean. Bai, ni ados naiz Ibanek aipatu duen guztiarekin, ez? Eta gehituko nuke harremanak estutzea dela helburuetako bat edo etorkizunera begira ekin behar den zerbait, eraikuntza horretan. Bai erakunden artean, baina baita gizartea ezberdinen artean, ez? Alde batean eta bestean, herritarren artean, gizarte zibilen artean, eta bar, eta pixkat hori, harreman horiek estutzea. Eta nik maitatuko nuke ikustea estrategia bateratu bat, gai ezberdinetan. Metodologia parte hartzaile hori kontuan hartuta, ez? Esan ez, parte hartuko dugu gizartearekin, herritarrekin,
eta bar, ikusiko dugu zer den behar duguna eta zer eraiki nahi dugun eta zer eskatzen digun oneri, eta hortik politika bateratu batzuek sortzea. Indarrak elkartzean helburuak hobe lortzen direlako eta indar gehiago hartzen delako. Adibidez, zerbitzuen alorrean, ez? Ideia bat izango dute herritarrek ze zerbitzu nahi dituzten edo eskatu nahi dituzten, eta indarrak elkartu eta zerbitzu horiek hobetu. Edo ingurumena eta ekologiari buruz, aipatu dudan bezala lehen, ekonomia, ez? Nik uste dut ere gai batzuek edo kezka batzuek berdinak direla alde batean eta bestean, ez? Mugan alde batean eta bestean. Orain bertan buru gainean pandemia dugu, baina horreri lotuta beste hainbat kezka sozial edo ekonomiko. Zer egin dezakegu elkarlanean hori hobetzeko, ez? Edo hezkuntza edo formakuntzan, ikerketan, eta erronkak baditugu berdinak eta erronka berriak ere baditugu. Eta aurre egiteko indarrak elkartu eta zerbait sortu. Hori da, gehituko nukena Ibanek esan du.